Ia buelta ematen uzten didaten, pentsatu zuen Gregorrek, berriro bereari ekinez. Arnazestuari eutxe zinik atxeden hartu beharrak zeukan aldizka. Gainerakoan, inorez itxaion behartzen ari, bere kabuz utzi zuten. Biratzez bukatzean, atxerako bideari heldu zion berehala. Arritu egin zen zein urruti zeukan bere gela, eta ezin zuen ulertu lehentxeago hain ahulegonik, nola egin zuen bide bera, ia ohartzeke. Arrastaka bizkor joatea buruan zuela, ezen ohartu familiaren hitz edo dei bakar batek ere ez ziola trabarik egin. Ate ondora iristean, lepoa biratu zuen, erabatez, gogortzen ari baitzitzaion, baina hala ere, ikusi zuen ezer ezer aldatu bere atzean. Arreba zutitu zela, besterik ez. Amarengan pausatu zitzaion azken begira da, lo, zeko lo hartuta zegoen. Osta-osta bere gelan sartu orduko, atea bultzatu, kizketari eman eta giltzaz itxi zuten. Atxeko zara eta sakararekin beldurtuta, zangoek utz egin zioten Gregorri. Arreba ibili zen alako presarekin, ura zutik egon zen, zain, arin jauzi egin, Gregorrek entzungabe eta azkenean hotz egin zien gurasoei, sarrailako giltzari buelta emanez.